Izena bizenak eta apelliduk, izena eta apelliduk ezaizuz. Jose Txakartegi Zenduia. Bai, eta non jaiokoa zarazu? Ni hemen Txepazarra zen. Eta ze baserri da hau? Santioni ez dut, baina izena Leagi Etxebarria dago izena. Behona, baina Santiago biziko zan, baina Santiago ni, da horreaz... Horregaz lotu da gero. Eta hemen ingeruko baserrien izenak zeintzuk dire? Hori da, Leagi aurrekoa. Hau aurrin da, bestia Leagi aldekoa. Da, bestia Gasparreni esaten zeon, baina Leagi bastarratxeak. Da, hori atzeko torri da hor, Leagi torria hori. Eta hori zer da, torretxea edo izan zen? Zu ondenporan bere holan ez ditu dozu ezuok, ezta? Hiru bizitza. Dekoz. Hiru bizitza bizizin hor, on bat, bizitela on bat. Baina hor hogei behiru gehiago bizitza zogaten. Hogei lagun baino gehiago? Hiru bizitza da. Bai.